Galdera zaila, baina azkenengo urtetan gehixena juetena eskian kristo. Eskianin rock and rolla eta gustatze iztek, eta bai, eskian kristo. Disko bat, gure Beniton ita zoroit, dudip. Txikiten atxek kaseta, jartze iztan loetxego, da ondala utxi eskalagunak geho CD-e, eta baina entre vinilue, kompleto. Ita zoroit, dudip. Kantu bat, Frank Sinatra. Fly me to the moon, etzagiat, letra, baina nire Euskanglish famoso hortan kantatzi asko gustatze iztek. Eta, bai, Frank Sinatra. Letra ginen nago asko gehatzen, baina Makonaken tabernako argiak, igual pixkat identifikatuta sentitzen naizelago, igual tabernako argiaken estribilloa. Harrapatu gaituzte tabernako argiak. Bai, gautxorian hau. Batez, 3 aipatu berra zauzkeat. Lehena garbi Freddie Mercury. Bigarrena Bruce Springsteen. Eta lehen esan detan bezala eskian kristoko Pello Artabe. Azkenean, estenaino gainin nola mohitzeien da daukeben aktitude hori igual pixkat identifikatuta sentitzen da. Kotxin egunero. Spotify bidez, baina oin etxin gustatzezik kozinatzen nahi nagoen bitartien vinilotxoa jarri, da momentazo. Feliz. Joditxon danetatik, hola areto dotore eta eleanten eta hue San Agustingo kulturgunea. Nola ez gure herriko Azkoitiko plaza, kontzertu berezi eta polita. Eta nu jotzea gustau, daba. Azkenien sala txiki, hola, gerrilero ederra, eta Bonberenea bai. Neuri personalki gaztetxik eta sala txiki ertainak. Ja hortik aurrera sala hondik eta bestez. Hori bai, Queen bat ikusiko nuke ez, sala erraldoi baten. Hori lastima hori hondik irkutxa emarko jo. Konfinamendua da geho, lehenengo kontzertu ikusi nuna Zentralen, Gatibuna. Orduan azke sentiu nintzen. Kontzertu hori dauet, zanon, hau bai, por fin. Nire lagun rodeoko kantantiei erosen ditxoan, Dilmun, lehenengo diskoa. Hasieran hori. Mese da, baina gero ia egunero haitzen, kotxin, eta asko uste dizten. Rodeo, magina, kontzertu ikusi ere bai. Azkena Beniton Gernikako azkeneko vinilue, da oso ederra. Oso ederra.